IMDb-en agertzen zara Apokalipto eta La Pelota Baskan ibilitakoa bezala. Konteguzu! Mel Gibson! Bai, eske, karo, gauzasko egin ditutu nahi, a ber. Lehenengo da La Pelota Basca niatean itzanean ekametik, nik ikasi nuen Koldo Zuazuarekin, eta berak ni Madrien nengoela bukatuta ekam, deitu zidan, hemen egin bestelako La Pelota Basca, orduan egin genuen La Pelota Basca, eta egon egin nintzen. Ekoizle edo... Ez, egon nintzen, lehenengo... Dokumentazioa egiten. Bai, hasi da betean, oso tale txikia ginen, eta orduan hasi nintzen dokumentazioa egiten, baina gero egin dituen euskarazko elkarrizketak, eta gero muntai prozesuan, postprodukzio prozesuan egon nintzen, pixkat muntatzen nik egindako elkarrizketak. Osa, iaia prozesu guztian zehar egon nintzen, eta oso gainera 26 urte ukita, Julio Medenekin, garaia, osa, Julio Eta ze pelikula, eta ze ondoriak izan zituen, Bai, oso esperientzia berezia, asko ikasi nuen, eta oso... Eta gero hortik jo nintzen Mexikora, eta Mexikon, nire lan egin nuen zinema munduan, eta, egin nuen lan Apokalipto. Nola egizten zera? Jendea ezagututa, eta han nintzen, deitzen dela PA, dela Production Assistant, baina nire taldea zegoen zuzendariekin laguntzaileen taldean. Eta egon nintzen oso luzea izan zen rodajea, eta bukatu nuen oso nekatuta, batez ere jo nintzen rodajetik, ez dakitzen bat zazpila bete. Iruditu zitzaidan oso esperientzia polita, baina luza momentu bat, hemen zenago hemen egiten, ja ikasi barrekoa, eta orduan egon nintzen, apokaliptiku zidotenentzako, egon nintzen, batez ere lehenengo partean, oianean daudenean, oianako parte guztian rodaje guzti horretan. Zineman ikusi nun atera zen, kasut berri ikusi, baina, Ondo dago filma, gero ni, pasai ziren urteak ikusi arte berriz, esango, apokalipto, baina ondo dago, persekuzio bat, akzioa daka, eta gustoraz ikusi nuen, zenolako olako Hollywoodeko pelikula batean, izugarrizko handia, 500 pertsona ginen, gero ja irira, pelikula horretan gero dago, pelikula esate handi bat hiri maila batean gertatzen dena, eta hor ja ziren milaka pertsona, baina ni egon nintzenean, ez dakit 300 pertsona, eta ikustu zuen nola egiten da horrelako tamaina duen pelikula bat, asko ikasten da. Egia zen, asko ikasten. Imaginatzen dut, gero hor oianaren herrian zaude, eta zure beldurrak dituzu, abertzeak eta Ja, zaude beste 200 pertsona. Ni askotan juten nintzen, bidetik, baina bakarrik, Basecamp deitzen dena edo, zegoelako punta batean eta rodajea han, eta askotan bakarrik jaitsi behar nintzen, eta bai.